Gaur oso posik nago ekartzen dizudan bideoarengatik. Bueno, ni beti nago oso posik, baina... Bueno, ez, beti ez nago posik. Beste egun batzutan nago beti negarrez denbora guztian. Baina, bueno, berdin du. Eta hau da ekartzen dizudan jokua. Ez dakit ondo ikusten den, baina, bueno, argazki bat jarriko dut eta listo. Kaixo guztioi, ni Julen naiz, eta gaurkoan joku berri bat dakarzuet. Bai, kodigo lioko. Bueno, edo euskerazko kodea lioko. Que, por cierto, izena ez nion ulertzen, porque ez nuen ulertzen zergatik deitu behar zen kodigo, kodea lioko. Bueno, berdin du. Nik ez nekien honen jokua zegoenik. Behin interneten miratu nuen ez dakit zergatik kodigo lioko PlayStation 2 eta agertu egin zen hau. Hau ezagutzen ez duzunontzako kodigo lioko edo code lioko edo marrazki bizitun egindako telesai bat da. Eta, bueno, telebistan ematen zuten duela urte batzuk, horren ezakit ematen duten ere bai, baina ez dut gogoratzen duela asko ez dudala ikusi. Ez duela asko ez. Batxilergoaren amaieran egun baten derpentaz nintzen seria ikusten eta... Bueno, honen ideia da edo honen historioa da, badagoela Kadik izeneko institutu batean Jeremy izena duen gazte bat. Oso mutilaskarra da hau, talentu apartekoa da bera, eta egun baten aurkitzen du galdutako fabrika bat edo, bertan behera utzita dagoen fabrika bat. Horra sartu egiten da eta ikusten du nola bertan superordenagailu bat dago, barruan mundu virtual bat gordetzen duena, eta lekorren izena da lioko. Orduan, berak hor barruan ezagutzen du neska bat, Ailita izenekoa, eta hizketan hasten dira. Eta egun batean, konturatzen da, gauza arrabak ari direla gertatzen superordenagailu hori piztu zuenetik. Sana, mundu horretan programatuta dagoen programa bat, hasten delako gauza arrabak egiten. Eta horretarako, azkenean, Jeremik 3 lagun egiten ditu, haiek liokon sartzen dira eta Ailitarekin batera borrokatzen dute bertako izakiekin lioko salbatzeko eta Ailita salbatzeko. Hori delako batez ere bere helburua, Ailita liokotik ateratzea. Joku honetako historioa gertatzen da gutxi gora bera, seriaren erdiko aldetik aurrera. Ikus dezakegu nola joku honetan pertsonaiek ez dauzkate hasierako arropak, bertan liokon daudenean serian Jeremik egiten du tipo aktualizazio bat eta arropak aldatu eta hobetzen dizkie pertsonaiei, eta seriaren zati hau ikusten dugu jokuan. Eta joku honen izena da Kode Lioko Quest for Infinity. Beraz, playa piztuko dut, bestela ez goazelako inora. Eta ez dut esan, joku hau pertsonaia batentzat bakarrik balio du. Beraz, hori da niri gustatzen zaidan gauza bat. Uste dut oso guaia izango litzatekeela bi pertsonek jolastu alizatea joko honekin, porque ez dakit oso interesgarria izan beharko litzateke hori nire ustez. Eta, eta jokua ingelesez, italieraz eta gazteleraz da, teorikoki. Hau da, testuak gazteleraz daude, baina ahotsak eta bakarrik daude grabatuta ingelesez eta frantsesez. Beraz nik ez dut ezer ulertuko, baina ongitorri karikera. Eskolako patioan, itzegin dezakezu zure lagunekin edo irekiat. Nik ez dut inorekin itzegin nahi. Nik bekin nahi da gauza bakarra da, jolastu. Opciones, nada, fuera, fabrika. Eskaner. Hau da lehen aipatu dizuedan lekua. Begira, hau da Jeremy, Jeremy, zer kontatzen diguzu? Zer ez egiten hemen? Ez dukazu klase? Baina ez dut ulertzen. Ni bezala. Ez da, inzaila, matematikak oso erraza da esateko. Hori. Gauza da, lioko desegin zela, duela gutxi. Eta orain Jeremy ari da berriro lioko berregiten. Langile irizak egiten, badakizu, ez da, Jeremy? Ez duket denboradik ezertako. Eske, begira, benetan, noitxeretan Jeremik badirudi ni naizela. Aurrera... Ez dakit zerekin. Eskanerra... Holomapak ematen digu aukeratzeko, ez dakit zer gauza, guk hemendik, territorio del desierto daukagun leku bakarra. Aurrera, territorio del desierto, bakarrik daukagu eskerreko hau. Misio berria, venga. Scanner on. Virtualization. Is that it, Odd? I just never get tired of this new outfit. So classy. Get serious, okay? We have to find the tower and disable it. No problem.
Bale, mugitzeko eskerreko joysticka erabili. Bai, badakit, askotan jolastu dut honekin. Isarekin saltatzen dugu, karratorekin atakatu, bueno, kasu honetan laser geztiak bota, eskumako, R batekin pertsonaiaz aldatzeko aukera daukagu, eta eskerreko arekin apuntatu, baina hain zertan ez dugu apuntatu, edo... You may have a Vale, new salto outfit, egin behar but dugu the hemen. basics are still the same. Hey, this place looks just Klar, right ikusten for duzue, jump training. osea, esaten du, arropa berria daukazu, hori da, hori, serian ere arropa berria daukatelako. Eta beno, hau da, lehen, honelako joku guztietan bezala, zera, tipo tutorial moduko bat. Bale, hor dago dorre bat, eta joku honetan egin behar dena beti da, This saves dorreiek desaktibatu. shoot at the switch Gorri to ikusten activate. ditugu, eta gorri daudenen horrek esan nahi du, sanak, jokuko gaiztoak alegia, dorre bat aktibatu duela. Orduan, eta zerbait txarra egiten ari dela, noski. Vale. Vale, gauza da, begira, hor eskerreko gauza uste dut ezin dugu dela. Hey, Eskerreko gauza aquí, begira, hemen daude gaiztoak. I'll take care of it. Ni inkratuko naiz, vale. Vale, gauza da, apuntatu behar dugu eskerreko botoiarekin, elebatarekin hain zuzen ere, eta karatorekin atakatu. Pues ya está, chico, ez da oso izan. Vale, eta barra urdin hauek bali dute, beko orgoian eskerrean dagoen beko barra urdina betetzeko. Eta, berdeak balio du, bizitzaren barra Use betetzeko. this well of life to Bai, fill Jeremy, up all badakigu, life nik balio dut. force. Then hang on to this wall with your claws. Orduan, uste dut bizitza badaukagula, Eta, por cierto, gauza hauek bali dute, hori, gainera egiteko eta joystikarekin, joystika mugituz, oie, a ver, ya basta, a ver, vale. Eta listo, gaude. Pena da, eskumako joystika mugitzen ezin dugula kamera leku saldatu, baina jo, eske liok, vale. Begira, eta hor dago William, gaiztoa. I found him. It looks more like he found you. Eta guztakit serieko If you think you can scare me with that, klipen bat klipa izango den, edo... Ez da izango seriekoa, porque serien ez dagoelako pantalla gorri hori. Vale, a ver, zuek hilar zaituzten, eta ez, zu ere bai. A ver, fuera... Vale, eta ikusten duzuen bezala, puntuak ari nahi sartzen, orain txortan 10 puntu dauzkat, eta zerren eta orain zetan. Thanks for cleaning Eskerrik up the asko, zone, lekuan I'm gelditu taking zenetik. control of the tower remotely. Stick around. Vale. No problemo. I'm also an expert at doing nothing. Bale, eta dorrerekin ezin dugu zer egin, baina Jeremik dorrea desaktibatu du. Oso ondo. Really Oz, good job. eskerrik asko, Thank you. esan See, nizun I alko told you that I nuela. could handle it. My new outfit gives me wings. Bale, Now that the tower is nekin, neutralized, sanak bakean Santa utziako should leave us alone till we edo finish dituzke, rebuilding denboratxo Rio. bat, But I'm more eta and more worried about William. We need to get him out of Xana's clutches. William askatu behar dugu. Claro, gauza da, duela zenbait denbora, serian, noski, It's far too dangerous. I've got work to do. pertsonaia protagonistek, Jeremy, Oz, Ulrich, Yumi eta Elita, lagun berri bat egin zuten, William izenekoa. Eta erabaki zuten, ari laguntza eskatzea, pentsatu zutelako, hori, beharrezkoa izango zutela. Asko kostatzen zitzaielako lioko salbatzea. Orduan, laguntza eskatu zioten, baina, ikusiko duzue, seria ikusi nahi baduzue, eta ikusiko duzue nola sanak William harrapatzen duen. A ber, ez da, spoilerra da bai, baina ikusi duzu hemen, así que, Ulrich, kaizo, no sé qué, vale. Hi, Jeremy. So what was it you had to tell us that was so important? I hope it's good news. Liokorekin I put the ari naiz finishing touches lanean, on the eta... There was still Vale, some que sí, Franz que Hopper ya está, info to que- decode, and I had to develop a Oso ondo code iruditzen cracking zaigu. module. Vale, eta hemen Jeremik esaten du, Right. nabe berri bat dagoela. Show me. Egin duela nabe bat, Not eta, ready just yet. bueno, Okay, let me guess. pertsonaiek You need us to erabila get some liokon data zehar back mugitzeko erabilialko duten nabe bat. Que, por cierto, guk ezin dugu inoiz erabili, baina, erabilitzakegu nabe handi horren Navskiz, edo horrelako zerbait. Horrelako izen bat jartzen diote
guk erabilialko dugunari. Bale, eta joan behar dugu... A ber, aizu. Bosgarren sektorera. Garaje esquiz. Una nave para poder... Vale, osak orain egin beharko duguna da... Claro, nivel hauek eta partida hauek gordetzen dute zentzu bat eta historio bat. Eta orain egin behar duguna da bosgarren sektorera joan eta... Bueno, hainbat gauza lortu, Jeremik jarraitu alizateko nabea sortzen eta azkenik Williamen gana joan alizateko. Datu batzuk bilatu beharko ditugu lortu alizateko lehen zen euskaten gaitasun batzuk. Bale, hori da, bai, hemen pertsona izaldatu dezaket. Bale, gauza hauek apurtzea komeni zaigu puntuak lortu alizateko. Eta hemen daukagu Ulrich. Oz, lehen ikusi dugu, Yumi eta Aelita. Orain nik ustut ez dakit. Eske Aelita asko gustatzen zaitu, la verdad. Bale, bitxo bat daukagu hor, eta aizu, Ulrichek eta Ulrichek baino ezin dio minik egin honi. Beraz, bukatu dugu. Uste dut bukatu dugula, bai, ez da? Bai, bale. Eta Ulrichek ezin ditu gauza hauek apurtu. Ai. Ai, ez berriro ez. Bale, eta Ulrichek ezin dituenez gauza hauek ireki edo gauza gintza hauek aktibatu, besteek bai, pues eso. Uste dut hortik goitik agertuko dira da beste batzuk, bai, ez da? Hori da. Bale, eta hemen egin behar duguna da L bat botokiari eman eta abundatzeko eta karratuari emanez, laser hauek bota. Horri duna, bale, eta fitxa hartu behar dugu. You've just recovered some goodies. When you get back, I'll have them analyzed by the supercomputer. Bale, hemendik eta gauza beti apurtu. Super urdina dago hau, madre mia. Ui. Bale, ikusi dut nuna mendik behetik bazegoen beste gauza bat, beste leku bat. Bale, mendik oz igo behar da. Osak, mendik ezin gara igo hortik. Bale, lortu garritugulako datu horiek. Eta ziurrenik hemen goian ere beste inbat gauza gertuko zaizkigu. Bale, pantalla bat daukagu hor. Beste gorri bat horretzean. Arketa garbi dago hau itxiko zaigula. Baina, bueno, nik ez nekin. Bale, Aelita hartzea, nahiko ideia hona da, hartu dezakegulako bere bola energia edo energia bola, eta botoia mantentzen badugu, gero eta indarra handiagoa hartzen du honek. Beraz, pues, Aelita gerraitu aurrera, mesedez. Bale, gauza beka apurtu. A ber, mutiko. Vale. Eta hemendik beste gela batera iristen gara. Bi giltza hauek ireki behar ditugu. Pantalla hau ireki alizateko, noski. Eta, aurre gerraitu. Vale, hemen zer gara. Claro, hemendik oraindik ezin dugu ezer egin. Bale, eta gauzanetara igo behar gara aurre egiteko, eta bueno, hau serian askotan ikusten da. Bosgarren sektorearen, edo bosgarren sektoreko leku hau. Honetan borroka asko egiten dituzte pertsonaiak, eta bueno, hor askotan pantalla bat egoten da datuak hartzeko, claro, begira, ikusten hemen kontatzen izen bezala. Eta Aelitak, pantalla hauek ukitzen ditu datuak hartzeko eta gauza guzti horiek. Oso ondo, gauza hauekin, azken urtekin eman adut izkietu nabeari. Oh, okay. What about the USS Meatball? Bale, Whatever. edo zein izen jarriko diogu. What do you know about it anyway?
When I was little, my dad told me tales about a magic drakkar that sailed the seas and never lost its way. It was called Skidbladnir. the Skidbladnir. Yeah, that sounds good. What do you think? Skid. Claro, eta horrela esaten dute, hori, deituko diotela gauza honi Get ready Skidbladnir. then. I'm sending you to the skid. We'll finally be able to Besterik try gabe. it out. Vale, bosgarren sektorean daude berriro ere. Eta orain zer. Ah, vale, eta orain igoko dira Skidbladnirera. Energize. Cast off. Full steam ahead. Eta orain uste dut itxaso virtualean zehar egongo garela gure ez dakit nola ditzen diren nabe txikitxoekin nahi dugun tokira iristeko. Vale, Careful. Looks Navski, like you have hori. company. Kontuz, Ivan, release the orain Navskis. norbait dagoelako hortik eta hori, Release. Navskidak ireki... Ai. A ber, Zaitu berko You'll have to zarete, learn how hau to control your ikasten, Navskits in eta a hurry if you want to get rid of the Eropan del monster. kuniko... Don't panic. It's not Vale, eta rocket nola science. atakatzen da? You'll Vale. see. Uste dut... Karratorekin? Ez, a ber, aizu, nola... Ez dakit... Vale, oza... Mugitu behar dugu joysticka berari emateko... Eta hori zer da honen, etxar. Vale. Eta, jode... Bizkatxoat zegela hau, ezin dudalako denbora guztian disparatu. Eta gauza honek ematen digute, bizitza gehiago, bale, orain txortan bertut. Bale, zuek kanpora hemendik, mesedez. Fuera, ez dituzten hemen bizitza oso. Ikus dezakegu nola itxasoa eta inguruko pareta guztiak gorriak dauden gaiztoak datozenean. Eta hor dago ja lekua eta leku horretatik sartu beharko gara. Bueno, gu edo pertsonaiak, vamos. Torta, Jeremy, beste leku bat, Another sector? hori jakiteko modu bakarrako. Noski, hor barruan sartzen. Eta horrein uste dut ikusten dituztela edo aurkitzen dituztela Liokoren hainbat erreplika edo errepika. Hori da, Liokon bezala beste mazamortu bat. Come on, get going. Guazen We have to find a dorre bat tower to aurkitu recover the behar information dugu. for this new sector. Eta horre eskuman ikus dezakegu Skidbladnirra. Niri gehien gustatzen zena pertsonaia hot da. Así que... bale, begira, hemen monstru bat dago, hemen beste bat. Eta hemen zerbait egin behar dut? Ez. Bale, hemendik ez naiz pasatu oraindik. Hor dago Skidbladnirra. Ui. Bale, giltza hori aktibatuta zer egiten da? Hori mugitzen da, Vale. Eta... Ia hausin naiz itxaso virtualera baina berdin du. Eta... Bale, eskumara egin behar dugu. Pasabide luze honetatik. Bale, uste, gauz hori jauziko apuntu. Bale, desagertzen da. Eta kristenekin da gauza. Hemendik jarraitu behar du. Zer da gauza zuri hori? Hori da, tipo transportador bat, ez? Serian horrela ditzen zen, teletransportador. Ber, zer gertatzen da hori. Zelako travelinga, bale. Pentsaten nuen bideoetan jarriko zigutela. Oie, tu, a ber. Fuera. Uste dut hemen utzuko dituela katxarro batek, fijo. Fuera, eta, bale, jarrake. Eta orain zer, bale, begira, hemendik behera. Ez naiz fijatu. Claro, eske gauza da batzuetan ez bagara fijatzen detailitxo hauetan, ez dakigula nora joan eta geratzen garela leku batera joan gabe, toda la vida. A
teleporter. You can use it Ah, to benetan materialize izan in duana. another zone on this level. Hori Cool, jarri just like in dezakezu, the show with the toki guy with the batera pointy joateko, ears. behar bada horrela emango ditu, bale, venga. Eta... hori da. Haien Very emango nice. ditu. Oso ondo. Your life points gauge has just shot up. Bai, osake orain bizitza, bueno, bizitza, bale, bloke bat eta bi bitxo hauek. Nada, venga, eta, bale, horretik jarraitu beharko dugu. Hemen zer da. Ila niri guztien zizkidala, a ver, Jimmy hartuko dut, porque duela asko zidala beraekin denazten. Hemendik ezin dugu jarraitu oraindik. Eta, baina bai. Bueno. Uh-oh. I'm picking up a rapidly moving object coming Ogitu bat towards you. azkar mugitzen William. azkar Be careful. mugitzen diren ogitu bat ikusten ari naiz. Zer da, William? Bai, William da. Up Eta... there. It's him. Begira, bera da. Bai, bera da. Ai. Jode. A ver, es que niri gustatzen zait, zaiena, osea, berarekin bukatzeko zaiena dena azken momenturako ustea, eta hori egingo dut Williamekin. A ver, William, maitea. Sí, claro, claro. Jarraitu dutzen. Hala, ya está. Eta aurrera jarraitu, durreraino. Aelita, it's your turn. Aelita zure txanda da. Eta orain hor sartuko da Aelita eta hartuko ditu edo datuak, edo dorrea desaktibatuko du, edo bat tokatzen zaiona egingo du. Eta bat dago dorrea desaktibatuta. Eta orain pertsonaiak bueltatuko dira liokora, suposatzen dut. Bueno, liokon daude, baina badaude... Send me the thing's coordinates. We'll find out in a hurry. Baina ari dira ikusten daudela liokon leku berriak, haiek pertsonaiek ezagutzen ez dituzten leku berriak. Bale, eta orain zer, Aelita orduan, zer egin dugu, zerbait egin alduzunekin, bale, ez diguzu zer eskertu behar, sentitzen dut, ez dakit ziur zer egin duen, baina eman du idazuen informazioarekin, zehatuko naiz ikusten. Beno ba, gaurkoz nahikoa da, eta pizkatxo bat erakutsi dizuet nolakoa den Kodigo Lyoko Quest for Infinity jokua, Playbidako, ustut da dagoela ere uian jolasteko. Pizkatxo bat erakutsi dizuet nolakoa den jokua, eta nik bere momentuan bere garaien ez nekien serie honen joku bat zegoenik. Flipatzen geratu nintzen jakin nuenean, bueno, niri betidan ikustatu izan zait asko serie hau. Eta beno, espero dut bideoa asko gustatu izana, ez ahaztu gustatu bazaizue like ematen, kanela suskribatzen noski, eta eskerrik asko bideo ikusi izanagatik. Agur eta hurrengora arte.